Bueno, a ver, kasu honetan, kasu honetan, daukagun integrala hor, ez da izango berelakoa, beko polinomioa hirugarren mailako polinomio badalako eta bere deribatoa bigarren mailako izango zen, eta hau ezin da izan ukarratu, bat gehi ukarratu gaz egitekoa. Orduan, atzoko moduan, lehenengo pausua izan behar da deskonposatzea beko polinomioa. Bale? Orduan, x berri duken bi x karratu gehi x deskonposatu, lehenengo atara x-a, bai? Eta geratzen den bigarren mailako polinomio hori deskonposatzeko erabili behar duzuna da zeuen ezagupen guztiak nazta eta x karduken bi x gehi bat zer da? X ken bat berbi. X bider x ken bat berbi. Orduan, atzo azkenengo momentuan komentatu neban, olako deskonposaketa bat agertzen denean, barruan agertzen den zatikia, batuketa bat bihurtzeko aleginean, ipini behar dugula hiru zatiki eta bakoitzean eta x-ken bat berbi agertzen denez, ipini behar dugu zatiki bat x-ken bateaz eta beste bat x-ken bat berbiaz. Vale? Orduan, goian hiru zenbaki desberdin. Orain, batuketa egin eta geratuko da goiko polinomioa izango da a bider x-ken bat berbi, x-ken bat berbi da faltaten delako hor, hemen x-ken bat daukagu behian, beraz falta da x eta beste x-ken bat, eta gehize bider x. Vale? Bueno, orain, hiru balio hartu behar dugu, eta ordeztu leku guztietan hiru ekuazio lortzeko. Hiruetatik bi, bai aldire izan, hemen agertzen dira zen polinomioak 0 egiten dituztenak. Bat eta 0. Baina, hirugarrena zuek asmatu. Zeran daukazue nahiko arazo normalean zenbaki negatibokin eta minusaz eta berbi eta kanpun dagoela eta ez dago eta bueno, ez da komenigarria, komenigarria da, nahiz eta balio altu bat izan, balio positiboak emoten duen balio bat eman. Ez jo 0 bat aurrun minus bat, ze horreazio aski lehatu ingo zarien. 0 bat, bi. X0 izan da daukagu, bost, berdin, minus bat berbi, bat, a, eta gero, bi hauetan, x-a dagoenez bidertzen, 0 sartzen badugu, geratzen da 0. Eraz, a berdin bost. Vale? X bat bada, daukagu, 6, berdin. X-ken bat, x-a badanean emoten dugu 0, beraz, a eta b desagertzen da, berdin c. X berdin bi, geratzen da, zazpi, berdin. Biken bat bat, bat berbi bat, bidera a. Gehi, biken bat bat, bider bi, bi b. Eta gehi, bi c. Orduan, jakinda a bost dala eta c 6 dala, kalkulatu b. Zazpi berdin, bost, gehi bi b, gehi amabi. Beraz, amazazpi bestaldera pasata, minus amar. Minus amar berdin bi b, b berdin minus bost. Beraz, ditugu hiru balio horiek.
Eta orain, hiru integral hauek egin behar ditugu. Ulertzen da? Bai. Hemen gaukoak enduko dugu. Eta orain, geratzen da. Gogoratzen bauzue, lehen gobena esan eban A, B eta C, nik nahiago dutela kanpun ipintzea bidertzen eta integral barruan ipintzea bat. Nik zuzenean ingo dia hori. Zango zen, A, bost, bider bat zati x dx, ken bost, bider bat zati x ken bat dx, eta gehi zei, basati x ken bat berbi dx. Horan egiten badugu, A, B, C kanpuan ipini, barruko integralak beti izango dira bat zati zeo zer, bat zati zeo zer, bat zati zeo zer. Vale? Horako integral motak jakin ezkero ebazten, bueno, gero bider A, bider B eta bider C, eta amaitu da. Vale? Lehenengo biak, ari dago logaritmoa direla. Hau nepertar x eta hau nepertar x ken bat. Orduan daukagu. 2 bider nepertar x, ken bost bider nepertar x ken bat. Eta hemen, daukagu x ken bat berbi beian. Hori, ez da logaritmo, ez da arkotangente. Hori, ze formularekin alda egin? Bai, hauze. Zatitzen egotia... Hori zein izan da? UBRN, hori da. Ber minus bi ipinita. Ipintzen bauzue ber minus bi. Hauek beti egiten dira bardin, berbi, berriru, berlau, beian, beti olanik. Orduan, hemen u da x ken bat, n da minus bi, eta u prima da bat, beraz badaukagu. Orduan geratzen da, hauze, ber minus bat, zati minus bat. Minus bi gehi bat, zati minus bi gehi bat. Eta geratzen da, bost, nepertar x, ken bost, nepertar x ken bat, x ken bat ber minus bat, zati minus hori, engo dau, hemen gauen plus hau, minus bihurtu. Minus 6, zati minus bat hori, minus hemen dago ja, eta x ken bat ber minus bat, da basati x ken bat. Vale? Geika. Ikusten duzu, x ken bat ber minus bat, zati minus bat, bider 6, hauze, hemen daukaguna, eta hau bardina dela, ez? Integrala egitetik hona gatoz, eta gero, hauze minus bat bera baja, eta minus hau aurrean ipini. Eta geratzen da hau. Bale? Bai? Zer? Ber minus bi da, beraz minus bi gehi bat, minus bat. Beraz hemen da minus bi gehi bat eta minus bi gehi bat. Formula, x berrenen formula, bai. Bale? Erreza. Hemen, dago zati bat nahiko erabakigarri dana, eta da A, B, C kalkulatzarena. Dena den, ez da A, B eta C ez kalkulatu, ez jakin egiten, edo txarto egin, nik aldot egin honen integrala egin osorik, kalkulatu barik A, B eta C, ipinitamen A, B eta C. Eta integrala bakizu egiten. Bakarrik falta zaizu ataratzea ekuazioetatik A, B eta C. Imagina, azten zara azterketa baten, hartzen dituzu balio ez dakit karraroak, konfunditzen zara kalkulu bat egiterakoan, eta azten dira agertzen A, B eta C balio arraroak.
ibili beharren ordu erdi, automatikoki ipini hemen A, B, C, amaitu hau, kalkulatu barik zeintzu diren A, B eta C, eta gutxienez, bakoitzetik egin behar dan integrala, hemen dauz hiru zati. Bata deskonposatzea polinomioa, eta horrekin planteatzea hau. Bigarren zatia, planteamendu honeaz kalkulatzea A, B eta C. Eta gero, hirugarren zatia, hemen sortzen dira zen integralak jakitea egiten. Gau, hemen arraskatzen bazara, eta ez pauso egiten hau, nahiz eta jakin egiten hau eta hau, bueno, galtzen dituzu puntu batzuk. Bale? Komeni da, hau lehen bailen egitea, baina ikusten baduzue, liatu itzen zariela, ez dago zuela gogorik edo zakinik, gutxienez ipini hau, A, B, C ipinita, eta ebatzi. Bale? Ez, nahi guzuen berban nire behin duz, baina... Probando, hala. A ber, hemen, izendatzailearen deskonposaketa egiterakoan, orain arte, beti lortu izan dugu lehenengo mailako polinomioen bitartez deskonposatzea. Bai, kasu honetan, hemen eduki dugun kasuan, deskonposaketa izan da lehenengo mailako polinomio bi, bata berbi egin da. Deskonposaketa egiten dugunean, alda gertatu, agertzea, bigarren mailako polinomio bat, deskonposatu zina dana. X-karratu gehi edo zein zenbaki ezin da deskonposatu. Egiten baduzue hau berdin 0 egin, geratzen da X-karratu berdin minus bat, eta horrek ez dauko soluzio errealik. Bale? Beraz, bigarren mailako polinomio bat geratzen danean deskonposatu zina dana, zelan planteatzen da orain, hauze zatikia batuketa bezala idaztearena. Bueno, lehen, eduki dugu, hemen izendatzailean agertzen dira zen beste biderkagai, horren beste zatik ipini behar ziren. Eta hemen, biderkagai komun hau, izendatzaile komun hori lortzeko beharrezkoak ziren. Bai? Claro. Honen gainean, zenbaki bat ipini behar dugu. X-aren gainean, zenbaki bat ipini behar da. Bai? Goiko maila txikinago dalako bekua baino. Beraz, batuketa bat egiterakoan, ezin da lortu hori, bi hauek maila altuago badauki. Bat. Bueno, bat ez, aparkatu. Baina, bigarren mailako polinomio baten gainean, alda egon, lehenengo mailako polinomio bat. Bai? Igual egongo da zenbaki bat. Bale? Baina, suposatu behar dugu, lehenengo mailako polinomio bat lehen aldenez egon, hemen goian dagoena, lehenengo mailako polinomio bat aldala izan. Beraz, bigarren mailako polinomio bat agertzen danean deskonposatzen dana deskonposatzerakoan, zatiki horren zenbakitzailean, goian, ipini behar du lehenengo mailako polinomio orokor bat, bi letrekin. Eta hortik aurrera, bardin. Vale? Zergatik, honen integrala, egiterakoan, bigarren mailako polinomioa denez, goian agertzen den polinomioa honen derivatua izan ahal izateko, lehenengo goian agertu behar da lehenengo mailako polinomio bat. Bi X izan beharko zen. Vale? Eta orduan, X-ak egon ezkero, hemen zirazki logaritmo bat aterako dugu, eta ez padaoz, imagina B 0 dala, egiterakoan, geratzen da C zati hau, orduan bai geratzen da arko tangente bat. Ze hau bai da bat gehi U karratu, U izango zen X, eta goian bat egon beharko zen. Bale? Orduan, deskonposaketa egin ondoren, ez dakit, ez dakit. Ameti pasako zu gero? Ez? Jo, maitzen duzenan etorri, jotzen pizkat. Ez? Bakitz. Eta ipiniko, Hau segero ipiniko zintzilik. Bai? Esan zure izena, mesedez? Ondo pasa. Venga. Orduan, errepikatzen dut. Izendatzailean, bigarren mailako polinomioa geratzen denean deskonposatu ezina dana,
deskonposaketa egiterakoan hemen, banatzerakoan eta lortu nahi dugunean zatikin arteko batura bezala idaztea barruan dagoen zatikia, izendatzailetan ipini behar ditugu hemen agertzen diren biderkagai guztiak, bai? MKT izateko hau. Orduan, ipintzen ditugu biak, X eta X karratu gehi bat. Bakoitzaren gainean, beti maila bat gutxiago daukon polinomio bat ipini. Lehenengo mailako polinomio denez, zenbaki bat hemen, bigarren mailako polinomio denez, lehenengo mailako polinomio orokor bat hor. Eta gero ja, zuzenean, lehengo bezala. Vale? A, B, C kalkula, eukita, bi horiek. Bai? Ez dugu egingo hau, ze zirazki goian ipini duten zenbakia, ez da jausten ondo A, B eta C egokiak sortzeko. Vale? Ulertzen da? 3 kasu ditugu. Lehenengo mailako polinomioak solte, deskonposaketan agertzen direnean, A, B, C eta azpian bakoitza. Lehenengo mailako polinomioak eta baten bat berbi edo berriro agertzen denean, hemen pasadan bezala, orduan, juten gara ipintzen, danak, baina berbi dagoena, berbatetik hasita gero berbi, amar izango bazan, berbat, berbi, berritu, berramar, eta goian A, B, C, D. Eta bigarren mailako bat agertzen denean, deskonposatu zina dana, horren gainean lehenengo mailako polinomio bat. Vale?